Kaixo guztioi, zer modu zaudete? Ondo espero dugu. Gaurko honetan proposamen polit eta aberats batekin gatozkizue. Dantza familian. Etxeko txiki eta bai helduek elkarrekin ekintza polit batekin eta gorputza mugitzeko aukera eskainiko dugu. Aukeratu dugun abestia inor ez atzean daude izena. Eta UNESCO etxeak sustatu eta Bizkaiko Foru Aldundiak babestu duena da. Abestiaren sortzaileak Einaut Gaztañaga, Itzal Uranga eta Maialen Atzaiuz dira. Eta abesti honen helburua mundu mailan ezarri diren 17 helburu iraunkorrak kaleratzea eta jakinaraztea da. Hori horrela, bideo honetan proposamena hauxe da, dantza egitea. Bideoaren lehenengo zatian, koreografia ikusi eta abesti entzuteko aukera izango duzue. Eta bigarren zatian, aldiz, koreografia egongo da, baina pausoz pauso hau da, tutorial bat eskainiko da. Beraz, animatu eta ondo pasa. Agur! Sortzez eskubide du duintasuna, guztion ardura eta bete beharra da berdintasuna. Natura oinarri izan da lortzen da oparotasuna. Planetak behar du laguntza babesa eta maitasuna. Bihotza bihotzean, eskuz eskulotzean, munduan ezin dugu inor utzi atzean. Eta urrats bakoitzean, aurrera jarraitzean, mundu hau ezin dugu inoiz utzi atzean. Ituna, bakea delako guztion artean lortuko duguna. Bihotza bihotzean, eskuz eskulotzean, munduan ezin dugu inor utzi atzean. Eta urrats bakoitzean, aurrera jarraitzean, mundu hau ezin dugu inoiz utzi atzean. Bihotza bihotzean, eskuz eskulotzean, munduan ezin dugu inor utzi atzean. Eta urrats bakoitzean, aurrera jarraitzean, mundu hau ezin dugu inoiz utzi atzean. La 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 la, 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 la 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 la. Bihotza bihotzean, eskuz eskulotzean, munduan ezin dugu inor utzi atzean. Eta urrats bakoitzean, aurrera jarraitzean, mundu hau ezin dugu inoiz utzi atzean. Etxean zaudeten guztiek ikasteko aukera izango duzue. Poliki-poliki azalduko ditut pauso guztiak eta atzetikan gero koreografia egingo dugu. Koreografia denok, noski. Beraz, buelta emango dut, nik egiten dute berdin-berdin egin ahal izateko eta koreografia pausoz pauso azalduko dizuet. Kantak zati batzutan ez dauka letrarik. Letrarik ez duen zatietan dantza libre egingo dugu etxeko txikiekin, handiekin, bakoitzak alduen moduran, alde bate edo bestea. Eta letra dagoen momentuan, oain azalduko dizuet nola den. Bale? Bueno, orduan, lehenengo zatian horrela izango litzateke. Eskubi, esker, eskubi, esker, bera. Eta eskubita egiten dugu. Bat, bi, bat, bi. Honen atzetik egiten dugu. Bat, bi, bat, bi. Eta eskerreruz, eskubitare egin duguna. Bat, bi, eta bat, bi. Bale? Errepikatu egiten dut. Berriz. Bat,
bi, hiru, lau. Bera, bat, bi, bat, bi. Aurrera, bat, bi, bat, bi. Ezkerrerutz, bat, bi, bat, bi. Ados, jarraitu egiten dugu. Honen atzetik, urrungo parte etorreko litzateke. Bat, atzera, bat, atzera. Eta honen atzetik, bat, bi, hiru, eta lau. Eta urrengo pausua, patinatzen egongo bagina bezala. Bat, bi, hiru, lau. Eta berriz ere, eskubi, esker, eta vuelta. Oso ondo, Paul. Bale, jarraian egingo dut, egin ditudan lau zati horiek. Berriz, bat, bi eta hiru. Bat, bi, hiru, lau. Bera eta bat. Bi, bat, bi. Aurrera, aurrera, atzera, atzera. Bat, bi, bat, bi. Bat, atzera, bi, atzera. Eta bat, bi, hiru, lau. Patinatzen, bat, bi, hiru, lau. Eta berriz ere, eskubi, esker, eta vuelta. Eta momentu honetan, estribilloarekin, edo leloakin azten gira, bale? Eta esaten du, bihotza bihotzean, orduan. Bihotza bihotzean, bi, hiru eta eskubitara, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Guai, pauso bat aurrera, eskerrera, aurrera. Eta bat, bi, hiru, lau, eta eskerrerutz. Bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Ados, berriz ere estribilloa egingo dugu, leloa egingo dugu. Bat, bi eta hiru. Bat, bi, bat, bi. Eskubita, eskerreta. Bat, bi, hiru, lau, eskerreta, eta atzeaka. Ados? Orduan, abestiaren lehenengo zatia hor izango litzateke, eta momentu honetan, dantza libre da berriz ere. Dantza libre egiten dugu, denon artean, eta berriz jarraitzen da, nahazten da abesten. Eta berriz ere, koreografian hasierakin hasten gara. Beraz, ikasi dugun zatia da. Bat, bi, hiru, lau. Bat, bi, bat, bi. Aurrera, aurrera, atzera, atzera. Bat, bi, bat, bi. Eta berriz ere, leloa edo estribilloa. Ados? Bat, bi, hiru, lau. Eskubitara, eskerretara. Pauso bat aurrera, eskerra aurrera, bat, bi, hiru, lau, pauso honeaka, eta atzeraka. Honen atzetik, dator zati bat egin bedura, bera jatxi eta bihatzakin eta kriskitina jo. Zuek egingo duzuen erekin, horrela, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Eta gero eskuak goraka, goraka, eta dena baten esaten dugu. Bat, bi, hiru, lau. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Txalo, txalo. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Eta bukaera berriz ere leloa egitea litzateke. Bat, bi, bat, tori. Eta eskubitara, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Eta eskubiko hankakin, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau. Eta danok, bukatzen dugu eskuak goraka. Pon! Primeran, prest gaude, koreografia egiteko.